Bueno, egunon, eskerrik asko etortzeatik. Ze beti urtero berdina esate duzu politxan plenoa areto hontan hainbeste jende eta jende gazti ikustea, ze normalian ez gain beste jende topatzen eta elkartzen. Bueno, ni Xabier Lertxundi naiz, Hernaniko alkatia, eta hemen erekin Patxi Ibarguren dago, badala zinegotzia, berak eramaten ditu, merkataritza, turismo eta tokiko garapen sailak. Bai? Orduan, gu bilen artean saiatuko gaur zuek egin dezuen, egiten dizkizuen proposamen edo galdera hoiei erantzuten. Bale? Orduan, esan dakoa, gu gaude prest, zuek egin dezuen lanketa guzti hori ikusteko, eta bagei luzatu gabe zuei emango izuegu hitza. Bai, Eli?
Egunon, artego ikasturte honetan, 2022-2023an, eskolako agenda 2030 berriarekin abiatu gara. Berrikuntzen artean, programa bi ikasturtetan zehar burutuko dugula eta lasetasun gehiagorekin arituko gara. Lehenengo urtean diagnostikoa landu eta eskuartze plana diseinatu eta bigarrengoan ekintzak martxan jarri. Aukeratutako garapena jasangarrirako helburua 7.a izan da, energia eskuragarri eta ez kutsatzailea, eta lelo bezala energia bizitzaren motorra. Programaren partaideak Hernaniko lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzako ikastetxe eta etapa guztietako ikasleak izan gara. Aurrezkuntzatik hasi, kasu batzuetan eta batxilergoraino beste eta. Txosten honen bidez, aurtengo jarduna azaldu nahi dizuegu. Energiaren gaia arrotza egiten zaigu. Batez ere gaztetxoenen artean, baina egindako aurrelanak kokatzen lagundu digu. Horietan energiaren inguruko aurkezpen bat ikusi genuen. Bideoak, ipuinak, jokoak, galdetegiak eta abar. Ikastetxeko ostadartxoko apaintzen joan gara. Ikasturtean zehar topatzen genituen informazioarekin. Pixkanaka konturatzen joan gara energia gure bizitzan duen presentziaz. Edo zer gauzen egiteko energia behar dugulako. Zikloa banatuta ondorengo ekintzak burutu ditugu. Aurre hezkuntzan energiaz bizit. Energia mota ezberdinen inguruko bideo txikiak ikusi eta marrazkien bidez hiztegia landu dute. Bi ideia ikasi dituzte, eguzkia, haizea eta ura argindarra sortzeko erabiltzen daitezkela, eta janaria indarra lortzeko dugun iturria dela. Hortaz gain, horma irudi batean islatutako akats antzemanez energia alferrik ez dela gastatu behar jabetu dira. LH bat bi lurra sentatuko dugu. Irudien bitartez energia zertan erabiltzen dugun ikusi dute. Gure oiturek ingurunean eragina dutela konturatu dira. Kutsadura sortu dezakegula eta horregaitik planeta gaixotzen ari garela. Atera duten ondoren nagusiena energia gehiago kontsumitzen dugula izan da. Eta murrezteko zen jokabide izan behar dugun ezagutu eta horiek praktikan jarriko dituzte. Gaztetxean erintzetan gure eguneroko bizitzan anoitura aldatzen ez beditugu nekez lurra sendatuko dugu. Beraz, ondorengoak egiteko prest daude. Argia soilik behar denean piztu, gure alferrik ez gastatu, garraio publiko gehiago erabili eta aldenean eskolara oinez joango dira. LH3 nire etxeak ere energia asko behar du. Etxera eraman dugu gaiaren lanketa eta horrela familiek parte hartu dute hainbat ariketa elkarrekin eginez. Etxearen plano baten gainean bertan ditugun tresna elektriko eta elektronikoak kokatu dira. Ondoren, energia zein egoeretan erabiltzen den identifikatu eta zein kontsumo diren beharrezkoak eta zeintzuk saihestu daitezken ezagutu ditugu. Jabetu gara etxetan ere energia asko kontsumitzen dugula, eta energia horren gehiengoa iturri ez berriztagarrietatik datorrela. Etxe bizitzetan eguzki plaka oso gutxi daude, gainera askotan ez da erabilera arduratsua egiten. Beraz, gutxiago gastatzeko hainbat konpromiso hartu ditugu. Adibidez, telebistarik ikusi beharrez badugu itzaltzea, gela batetik ateratzen garenean argiak itzaltzea, argi naturala gehiago aprobetxatzea, hozkailua ondo itxita mantentzea eta berogailua piztuta dagoenean leioak iztea. LH5 eta 6 energiaz jokatuz bertako kontsumitu. Gaiaren abia puntua energia ohituren inguruko galdetegi bat betetzen izan da. Ondoren energia berriztagarrien inguruko informazioa jaso da eta kasu batzuetan kalera irten gara herrian energiak duen presentzia ezagutzera. Herriko energia kontsumoak identifikatu dira. Horiek ere ingurumenean eta klima aldaketan duten eraginaz jabetuz. Ohartu gara energia ezinbestekoa dugula gure egunerokoan eta energia asko alferri gastatzen dela ere. Ondorioztatu dugu Hernanin energia berriztagarria gutxieko itzi eta erabiltzen dela, baina gehiengo kiroldegiko biomasa galdara ezagutu dugu. Oso bisita interesgarria izan zen. Lanketaren ondoren guk ere konpromiso batzuk hartu ditugu. Adibidez, berogailuaren gainean ez dugu ezer jarriko eta piztuta badago lehiorik ez dugu irekiko. Aldenetan,
argi naturala aprobetxatu eta gailuak guztiz itzali eta ez utzi estan bi egoeran. Eskolara oinez edota bizikletan etortzeko konpromisoa hartzen dugu eta egogailuak gutxiago erabiltzeko ohitura hartuko dugu. DBH bat bi auzoko argiztapena eta argi kutsadura. Lehenik, gelan, energiaren eta kaleko argitariaren inguruan informazioa landu dugu. Ondoren, kalera atera eta diagnostikoa osatzeko behaketa egin ditugu. Non daude farolak, zein distantziarekin modu egokian argiztatuta ote dagoen auzoa, farolen egoera argitasun maila argi kutsadura. Guzti honen berri, zehatzago eta herriko energia berriztagarriaren presentzia inguruan hitz egitera udaleko energia teknikariari etorri zen guregana. Ondorioztatu dugu ia farola guztiak egokiak direla eta argi egokia ematen dutela, naiz eta gune batzuetan ez zen horrela gertatzen. Gune hauetan zerrenda osatu eta eskura emango diegu udalagintariei. Maila honetako ikasleak ere konpromisoak hartu ditugu. Besteak beste, argi eta tresnak behar ez ditugunean itzali. Hala den guztietan, argi naturala aprobetxatu. Berogailua gutxiago erabiltzeko beharko balitz arropa gehiago jantzi. Ura aurreztu eta garraio publikoa erabili. Eskolan askotan egunero arduradun bat izendatuko dugu piztuta dauden argiak eta tresnak behar ez direnean itzaltzen direla ziurtatzeko. DBH 34, inoratzean utzi gabe. Pobrezia energetikoa zer den ezagutu dugu. Hausnarketarako testu bat irakurri ondoren gainean inguruan eztabaidatu dugu. Jabetu gara urrutira joan beharrik ez dugula energia behar larriak dituzten pertsonak topatzeko, baita gure herrian ere. Energiarik gabe egun bat ere ezingo genuke pasa. Ikastetxean energia ondo erabiltzen dugun jakiteko galdera sorta osatu eta behaketa egin dugu. Eta eskolako argi faktura bat aztertu dugu. Pobrezia energetikoak gizarteko talde ahulenei eragiten die eta ondorio esanguratsuak izan ditzake osasunean. Etxe bizitzan, desberdintasun sozialean, ingurumenean, hezkuntzan eta segurtasunean. Menpekotasun izugarria dugu argindarrekiko eta energia garestitzearen ondorioz, geroz eta familia gehiago daude ezin ordaindu. Gure konpromisoen artean saiatu gara kontsumitzen dugun energia al eta neurrian murrizten. Argia behar ez denean ez piztu, gailu elektriko eta elektronikoak deskonektatzen, mugikorrak zaintzen, etxeko termostatua ongi programatzen, garbigailua eta lehorgailuak beteta daudenean erabiltzen, bizikleta edo oinez gehiago ibiltzen. Batxilergoa, energiaz jokatu, bertakoa kontsumitu. Hernanin kontsumitzen dugun energia nondik datorren ezagutu dugu eta jakin dugu, soilik kontsumitzen dugun 110%-aren inguru datorrela iturri berriztagarrietatik. Baina, hauek beti eta edo nondira egokiak, rolkulas baten bidez egoera bat planteatu zitzaigun. Energia eolikoa jarri nahi dute gure inguruan. Egoki alda denontzat, denok berdin pentsatzen aldugu, ikasleok paper desberdinak hartu genituen eta gaiaren inguruan eztabaidatu. Ondorioztatu dugu argi izan behar direla kasu bakoitzaren abantaiak eta desabantaiak eta zentzuz jokatu behar dela. Bestalde, sortzen ari den komunitate energetikoak izan ditugu aztergai eta gai honekin ondorioztatu dugu beharrezkoak direla, burujabe izan nahi badugu eta garrantzitsua, energia sortzen den burutik gertu kontsumitu behar dela. Bueno, eskerrik asko talde. Entzun dugu zer egin dezuen, ziklo desberdinetan. Eta proposamenetara pasaurretikan, tartian, kontatu bar dugu ere, nola elkartu gean eta zertarako, bai? Ikasleen arteko foroak. Ikasturtean zehar ikastetxeetan egindako lana ikasleen arteko foroetan partekatzen da. Bi foro ospatzen ditugu. Bata lehen hezkuntzako ikasleen artean eta bestea bigarren hezkuntzakoak. Aurtengoak Biteherri Kulturetxean ospatu dira.
bata maiatzaren 3an, bestea maiatzaren 5an. Bertan, eskola agenda 2030ean partaide garen ikastetxe guztietako ordezkariak elkartzen gara. Helburua gure lanak bata besteari kontatzea eta ondorioak, konpromisoak eta proposamenak beteratzea izaten da, ondoren txosten hau osatzeko. Ondorioak. Herriko energiaren egoeraren inguruan egindako lanketaren ondorioz emaitza ezberdinak lortu ditugu eta egindako diagnostikoaren arabera maila bakoitzeko aipagarrienak kontatzen joango gara. Fora egunetan ikasle talde bakoitzak lortutako ondorioak semaforo baten gainean ipini zituen. Denon artean jabetzeko zein den gure herriaz egiten balorazioa. Egia esan ondorio gehienak horia eta gorriaren gainean jarri genituen. Beraz, horrek esan nahi du oraindik badagoela zer hobetu gure herrian. Konpromisoak. Foroak gure konpromisoak bateratzeko ere aprobetxatu ditugu. Eta horren ondorioz aurtengo dekalogoa sortu da. Datorren ikasturtean baliagarria izango zaigu hartutako konpromisoak berrikusi eta zehazteko. Tari gure konpromisoak. Ikasleen arteko foroetan udal ordezkariei luzatu nahi dizkiegun eskaerak gure artean adostutako bozkaetaren bidez. Proposamen guztiak bost taldeetan banatu eta bakoitzean jasotako bozka kopurua arabera zerrenda ditugu. Vale, segundu bat, orain, esan da bezala, konpromisoa daude bost gai desberdinetan banatuta. Orduan, zuek erabaki noiz erantzun nahi dezuen. Bloke bakoitzan edo nahi dezuenean, gelditu eta zuen hitza, orduan, partekatzen dugu, bai? Orduan, zuek adiegon noiz erantzun nahi duten, bai? Hasi. Kale argiteria. Egunez argia itzali udalera ikinetan eta kalean ere. Farola eta foko batzuk egunez batzuetan piztuta egoten dira. Adibidez, Sagastialden, Ereñozun, Gabonetan argi gutxiago erabili, kaleak apaintzeko eta egun gutxiagotan piztu, soilik Gabonetan. Farolan ingunuan, kontsumo baxuko LED bonpilak erabili, kutsadura luminikorik sortzen ez duten farolak jarri, jende gutxi pasatzen den tokietan sentsorekin piztu daitezela, hau da, mugimendua sumatzen dutenean pizten direnak, maizago berrikusi eta egoera honean mantentzeko, zenbait farolen egoera ez da egokia, adibidez Larramendi kalean euria kaskabarra egiten duenean itzali egiten dira. Balantxa kalekoak ere batzuetan faiatzen dute. Argi mota aldatu, ikusgarriagoa izan dadin laranja kolorea ematen dutenak zuriarekin ordezkatu. Intentsitatea eta argiaren norantza erregulatu. Farora falta dago. Iturmendi, Florida, Zinkonea, Hernani, PHI inguruan, eta bar. Bost. Farora asko daude. Ave Maria parkean eta gertu bata bestetik. Ereñozu auzoko kaleko argiak kolorez aldatu eta batek txinpartak botatzen ditu. Hoi da, jungo ga bloke bakoitzeko erantzunez, eh? Esan bezala Patxik eta biok ingoitu erantzunak, baina gero Oier Agirre Sarobe ere etorri da gurekin notea behar ezin negotzia da. Baina, bueno, hasiko ga pixkanaka erantzuten, bale? Eindako galderei. Egunez farolik ez da piztuta egoten. Beti itzalita daude, noizbait norbaitek piztuta ikusi baldin baditu egunez, da matxuraren bate ondalako eta konprobatzen aidialako. Bai, bestela gainontzian beti itzalita daude. Eta egon norbaite pentsatu piztua daude noitan akats bate ondala, baina da probak egiten aidialako. Bestela egunez beti daude itzalitak.
Gero hor, aipatzen da ere, zenbait tokitan, hainbeste ez kontsumitzeko jendea pasatzen ez dan tokitan, ez jartzeari argirik ez egotea, ez? Hori ezin dugu egin. Ikusten mali mazue, badaude zona batzuk, jendea pasatzen danean argia handitu egiten dana. Baina ilunpetan ezin dugu lekurik tokirik utzi segurtasunagatik. Leku bat argiri gabe balin badago, oso ilun balin badago, ba, segurtasun aldetik ere arriskutsua dalako. Orduan, beti egon behar dute lekuek behintzat gutxieneko argi batekin. Bai? Eta gero, ba, jendea gutxi pasatzen den toki horietan, jendea pasatzen hasten denean, badaude farola batzuk, akarregin, poligonan eta piztu egiten dianak edo indar gehiago hartzen dutenak. Bai? Gero LED bombilak, pixkanaka, 2010-etik aigia gure argiteri guzti aldatzen, eta pixkanaka LED bombilak jartzen. Osa, badakizun bezala, LED bombilak askoz ere gutxio konsumitzen dutelako. Horrek eskatzen duna da, farola guztik aldatziak, diru asko, inbertsio asko, orduan pixkanaka. Gaur egun, Hernanin farolen erdile izango da LED sistemakoa, bai? Eta farolen erdila da 2008 farola. Bai, orduan, pentsatu, beste horren beste, ba, pixkanaka berritzen jungo geha, ez? Gabonetako harien inguruan, ba, iritzi kontra jarri asko dao. Egia da, konsumo aldetik, hobelitzakela, energia konsumo aldetik ez jartzea, edo gutxiago jartzea, baina badaude jende askok, justu kontrakoa eskatzen dutenak. Gehiago jartzea eta egun gehiagotan. Bai, orduan, gabiltza hor, oreka bat bilatuz, ze jendeari gustatzen zaio gabonetan argiak eta ukitzea, bai egin deguna da, gabonetako argiteria berritu eta berri honek askoz gutxiago konsumitzen du lehenoko zarrek baino. Bai, orduan, hor saiatzega oreka hori bilatzen. Bai, a ber, beste matxuren inguruan eta igual zenbait tokitan farola batzun egoera ez dala ona, bueno, egia da, zaparra da undik egiten ditunean, igual farola batzuk edo bai matxuratu egiten diala, baina, bueno, matxuratu ala nahiko azkar saiatzea konpontzen, eta, bueno, guk abisua jasotzen egunean farolaren bat matxuratua dagola langileak seitun juten dia hori ikustea, ez? Gero aipatzen zan ere, kutsadura luminikorik sortzez duen farolak jartzeak. Farola guztik daude bera begira. Bai, ez daukagu farolarik gora begira da honik. Bai, hori berez bada neurri bat kutsadura luminikoa deuz egiteko. Zer da kontua, beraka egiten duten argioiek gero lurrean edo beste kotxetan edo rebotatu eta goraka egiten dutela. Bai, baina dauzkagun farola guztik bera egiten dute. Eta oso ondo regulatzen da beraien intensidadeare bai. Leku batzutan, aipatzen zenuten ez, leku batzutan farola gutxi daudela, bai Turmendin Florida zinkoenean da Hernaniko institutuan inguruan, hor jarri dia farola gehiago, eta aliz komentatzen zenuten Ave Marian farola gehiegi daola. Ave Marian farola gehiago daude, tarte gutxiago dute, baina farolek duten indarra txikiagoa da. Bai, ez dute beste farolek hainako argitasuna ematen. Bai, eta gero aipatzen zenuten ere, Ereñozuko kaleko argia kolorez aldatu eta batek txinpartak botatzen ditula. Bueno, bere garaian aldatu zian letoiek, jaso izan da matxura horren berri eta jun izan dia langileak konpontzea. Oraindik ere jarraitzen balin badu, guk abisoa pasako dugu langileak beiratu dezatela eta konpondu dezatela txinpartek ezateatzeko. Eguzki plakak, energia berriztagarriak oroar. Eguzki plata gehiago jarri eraikuntza publikoetan, ikastetxeak, barne, semaforoetan, etxetan eta bar. Bai. Bueno, bloke honetan, aipatzen dezute eguzki plakak, nik kontatzeko daukat, iaz, udal eraikinak aztertu dira, eta ondoren, orain beste lanketa egiten ari gara, plakak, udal eraikin batzuetan, plakak fotovoltaikak edo eguzki plakak jartzeko.
Momentu honetan, plaka batzuk jarrita daude, agian ikusi dezute, Zubipeko futbol zelaiako tribunetan hor daude batzuk, eta bideoan aipatu dezuten bezala, hemen Hernanin badago energia komunitate bat. Eta haiekin udalak lan egiten du. Ordun, eraikin hoiek aztertu ondoren, lantzen ari garan proiektu honekin egin nahi deguna da jartzea plakak eta udal horrek kontsumitzen duen energia hortikan hartzea eta geratzen dana herritarrengana zabaltzea. Hori guk esaten dugu autokontsumo partekatua. Da sistema berri bat. Eta baineza bakarrik plakak, eguzki plakak, baizik eta eraikin guztiak aztertzen dira, eta kontrolatzen dira paretak, edo leioak, insolamentuak, eta beste batzuk. Gero, gero urrengoan. Asuntoa da, gero hemen udaletxean kontuan izan behar dezute, ez da etxean bezala plaka bat edo, da obra handia, edifizio handiak eta lanketa oso sakona egin behar da. Sentsibilizazioa. Etxeko argindar fakturak ulertzen lagundu. Bizilagun komunitatetan, komunitate energetikoen erraztasunak eta onurak azaldu. Berogailuaren erabilera eta elektrizitatearen kontsumoa hobetzen lagundu, adibidez Euronet programa bigarren hezkuntzan. Energiaren inguruko heziketa zabaldu, bai ikastoletan, bai helduagoei zuzenduta ere, elektrizitate kontsumo murrizteko tailerrak antolatu. Herrian ekoizten den energia berriztagarri eta eraikin publikoetan aurrezten den energiaren berri eman. Bai, kanpaina sentsibilizazio kanpainak egiten dira eta udalak iaz azaroan energia bulego bat irekizun, irekita dago momentu honetan eta bulego horretan jendea borrego horretara joeten zan jendea eta dauden pertsona horiek laguntzen die ulertzeko faktura. Agian ikusi dezute etxean etortzen dien fakturak zenbaki pilo bat dituztela eta hori ulertu behar da. Eta gauza batzuk gaizki baldin badaude aldatu behar dira. Eta bulego honetan hori egiten da eta lortzen dana da hobeto kontsumitzea eta gutxeago gastatzea. Adibidez, udal energia bulego honetan jende asko pasa da, agian 500 pertsona. Eta horrez gain, bulegori jarri auzo tailerretan edo auzo elkartetan jarri dugu, itzaldi batzuk eman ditugu, eta bai hemen atzean goiz eguzkin jubilatuen etxean eta hor ere auzo tailerrak eta itzaldiak egin dira, pixat jendearen gana urbiltzeko eta haiek zuzenean ulertzeko, zer jartzen dian edo ze datuk dauden faktura horietan. Zer, bai, beste bat? Bueno, eta gero aipatu dezute komunitatea energetikoa, Enercom izena du, eta egia zan lanketa oso ona egin zuten, emaitzak onak lortu dira haiekin energia bulegoa haiek arreta egin dute. No, uste torrela. Bai, hoi da, eta gero aipatzen zenuten sensibilizazioana, ez? Batzuk parte hartzen duzue udalarekin batea Euronet programan eta proposamen bat bada Euronet programa hori lehen hezkuntzan bakarrik egin beharrean bigarren hezkuntzan ere egitea, ez? Euronet programa zer da? Bueno, eraikin ikastetxe bateko eraikin batek dauka energia gastu bat eta hartzen dugun konpromisoa da energia gastu hori gutxitze balin bada aurrezten dan diruaren erdia eskolari ematen diogu eskolak zuentzako gauzak eros ditzaten. Claro, zergatik egiten dugu lehen hezkuntzan bakarrik
aur eta lehen hezkuntzako eraikinak dialako udalarenak. Bai, bigarren hezkuntzako eraikinak ez dia udalarenak. Orduan guk horre ezin dugu inungo programarik, olako programarik martxan jarri. Hala ere, zuen proposamena jasoko dugu, eta guk dagokion erakundei ere esango diegu guk lehen hezkuntzako eskoletan daukagun bezala, bigarren hezkuntzan ere interesantia dela martxan jartzia, ez? Eta esan Patxik ere esplikatu du, ez kontzientziatzea bakarrik lehen hezkuntzan, baizik jende helduagoa dan jendeakin ebai, eta hor komunitate energetikoarekin esan duen bezala auzoetan aiga, jubilatu etxean eta aiga, ez? Eta gero Hernaniko udalak daukan kontsumari dagokionez eta horren inguruko informazioa ematea. Hernaniko udalaren webunean badago atal bat 2018-tik urtero Hernaniko udalak daukan kontsumoa jartzen dugu bertan eta horrek ikusten da urtetik urtera dagoen aldaketa. Bai, orduan, informazio hori publikoa da. Orduan nahi dunak, Hernaniko webunean sartu, udaleko webunean sartu dadila eta horrek ikusi dezake zenbat kontsumitzen dugun. Bai, eraikin barrutan eta baita kalean dauden farola eta beste elementuekin ere. Bai, oantxe esan dezun hori, bigarren hezkuntzakoei lotura horiek eman genizkizuen, pixka bat aztertu nahi baldin bazen duten, edo grafika batzu landu, edo pixka horren berri zuzenean baduzue. Bai? Aurrera. Mugikortasuna, garraio publikoaren maiztasuna areagotu adibidez bu bost linean. Autoelektrikoa kargatzeko lekua jarri Hernanin. Kaskoan kotxeen zirkulazioa mugatu. Ados, mugikortasuna dagokionez, lehen zuek egin dezuen azalpenean idea oso importanteak eta uste konpromisotan ere agertzen dela, ez da, aldegun gehiena oinez edo bizikletan ibiltzarena, ez? Eskolara asko pentsatzen dut kotxean jungo zatela, baina ohitura horiek aldatzea ere interesantea dela, azkenean kontsumo energetiko gutxiago izango degulako, gutxio kutsatuko degulako, eta herrian kotxe gutxiago balin badabil, herria oinez ibiltzeko ere seguruagoa izango dalako, ez? Orduan, konpromiso horri eutxi eta denentzako hobea izango da. Zenbat eta gehiago, oinez edo bizikletan eskola kuten balin bazeate, eta gu ere lanera etortzen ganean, ala egitea, ez? Bu 0-5 linea aipatzen dezue maiztasun gehiago horrena, ados, guk ere gauza bera pentsatzen dugu maiztasun gehiago ukibarko lukela, baino Hernanitik Donostiara eta Lasartera doazen autobusak ez ditu udalak kudeatzen, Gipuzkako Foru Aldundiak kudeatzen ditu, eta bada hilabete desinte gu ere beraiei eskaera berdina egiten nahi gala. Bai linea hortan eta beste batzutan, bere garaian maiztasuna jetxi egintzuten, eta gu eskatzen nahi gara berriz ere maiztasuna iotzeko. Orduan, gu komentatuko diegu, zuek ere eskaera hori egiten dezuela. Gero autoelektriko gerota gehiago da, orduan, horiek kargatzeko puntuak jartzarena, gaur egun Karabelko gasolindegian badago bat, eta esango nuke txialeku museoak bere garaian ere jarrizula bere aparkalekuan, eta nere badagola karga puntu bat. Bada, aztertzeko kontu bat, oraindik ere ez dugu aurre ikusten epe labur batean kalean jartzarena, baina aztertzen nahi gaz, oraindik ere kotxe elektrikoak ez diain beste. Bai, gero eta gehiago dianean, jungo gara jartzen. Udalak badauka bat, kotxe elektriko bat, bere garaje batean kargatzen duna, eta gero udaltzaingoaren kotxeak ere ikusiko zenituzten hibridoak dira. Bai, ez dian txufatzen, baina beraiek martxan dihoaztenean kargatzen juten dira. Bi motatakoa dute, orduan, ekologikoagoak badia, eta guk konpromisoa ere badegu, udalaren kotxeak zartzen dihoaztenean eta kendu behar dianean, berriak ja ekologikoagoak izateko. Bai. Eta beste eskaera, eta justu gaur bertan ez, kaskoko kotxen zirkulazioa mugatzea, justu ikusiko zenuten gaur plaza kotxez betia daola, aparkaleku bezala jarri degulako, Urume ikastola zarreko eraikina bota, eta horko parkina momentu zitsita dagolako. Hori dena garbitu arte, egun batzutako kontua dela, leku hau utzi genuen aparkatzeko. Ados, berez, kaskoan kotxen sarrera mugatua dago. Goizez bakarrik sartu daitezke, eta plazan aparkatu dezakete ez orain, salbuespenezko egoera batean gaudelako,
gainontzia normalian bakarrik aparkatu dezakete dendetara, komertzetara, karga eta deskarga lanetara datozenek. Egia, jende gehiok ere uzten dula. Aigana da lantzen, bueno, ba, goiz osoan kotxak ibili beharrian, ba, lehenago iztea kotxeentzat. Baina, bueno, ordendariekin lantzen ari gaz, edendariek kargarako eta deskargarako ordutegia handiagoan nahi dute. Bai? Baina, bueno, horrei gaberaiekin lantzen. Bale, eta azken zatia, azken eskaerak? Bestelakoak, diru laguntzak. Energiarekin lotutako diru laguntzak eman. Beharra duten familie, fakturak ordaindu hain ahal izateko. Energia berriztagarria sustatzeko, herriko produktuen kontsuma bultzatzeko, erreztasuna jarri bertako herriko produktu ez, saltzaileei postuengatik ordaintzen dutena jaitsiz. Bertako produktuen azokan maizago antolatu. Eskoletan termostatuak beragailuak itzaltzeko temperatura lortzen dutenean. Erreinatzen dagoen txirrita eskolak razo zehazpatu ur beroarekin. Oso beroa ateratzen da dutxetan. Bestalde, berogeioetara doazen odia kanpotei doaz, eta arriskoa suposatzen dute temperatura altuagatik. Bueno, hemen aipatzen dezute bertako produktuen azokak eta kontsumoa. Esan behar dugu, udalak lan egiten du zuzenean herriko nekazari edo abeltzainekin. Eta horretan, neurri edo proiektu batzu ditugu eta bueno, zuen proposatutako neurria interesgarria da, orduan kontuan izango dugu. Haiekin proiektu batzuk martxan ditugu, hau planteatzen dana lortzeko. Eta azokak maizago antolatzea, hemen Hernanin hilean behin antolatzen da azoka bat plaza berrin. Eta mai honetan, orain komentatu den mai honetan, hori lantzen ari gara eta gaude proiektu batzukin eta nik uste proiektu hauek aurrera doazen enean pues, gehiago kalean ikusiko ditugu bertako produktuak. Bai, eta gero beste eskaerei dagokionez Ereñotzun eta Txirrita Eskolako dutxen inguruan 2022ko abenduan konpontzera pasazian ura beroegia ateratzen zala, bueno, berriz ere begiratuko dugu arazonek jarraitzen balin badu. Bai? Eta bertan dauden odiak ere bueno, begiratuko dugu moduren batean aislatu ote daitezken, bueno, arrisku gutxiago edukitzeko. Bai? Gero, energia berriztagarriak sustatzearena eta jendeak hoien aldeko apostuak itarenak gu badauzkagu udaletxean zerga eta tasa batzuk, eta jendeak obra bat egiten dunean, tasa hori ordaindu bartzaio udalari. Guk egin deguna da, obra hori baldin bada plakak jartzeko adibidez, ordaindu beharreko tasa hori asko zere gutxiago izatea. Bai, orduan, hola jendea animatzeko, holako obrak eta egiteko, eta beraiek ere energia berriztagarriak erabiltzen hasteko, bai. Eta gero, fakturak ordaintzeko zailtasunak dituzten familiei diru laguntzak, bueno, hori urtero ematen ditugu, urte asko goaz ematen, udalaren obligazio bat bada hori ematea, eta gutxi gora bera urtean 300.000 euro ematen ditugu, ematen dizkiegu familiei, edo dute jasotzeko eskubidea dute familiek, ba, beraien fakturak, hilabeteroko fakturak ordaintzeko. Bai, ehundakadia familia, Hernanin, ehundakadia familiak diru laguntzau jasotzen dutenak, eta esan bezala, urtean, ba, guztira 300.000 euro inguru izaten da. Bai. Hau izan da ikasturte honetan egindako lanketa. Datorren ikasturteak gaia sakontzeko eta partaidetza atala martxan jartzeko erabiliko dugu. Horretarako, eskuartze planen aukeraketa eta diseinutik abiatuko gara, ondoren gauzatzeko, eta planak aurrera eramateko udalaren laguntza beharko dugula aurreratu nahi dizuegu. Denon artean, herri jasangarri baten alde jokatu behar dugulako, inorratzean utzi gabe. Eskerrik asko zuen arretagatik. Ya me dicho una cosa. Tengo, ¿sabes? Ya me dicho una cosa. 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 Ya me dic
Bale, doinoa da Maritxu norazaz. Energia gastatzen asko ari gera, eman behar diogu horri amaiera. Zazpigarren helburu guazen saiatzera, eta ingurunea guk ondo zaintzera. Naiz eta oso berreza ezan egoera, agia lortzen dugu guk denok batera. Pauso txikin bat bagoaz aurrera, eskerrik asko eta hau da bukaera. Tralalalalalalalai, tralalalalalalai, tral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 ai, tralalalalalalalalai, tralalalalalalalai, tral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 
Bikain irukoteari, beste guztio paper asko bai, eta gero zer, berriz abestuko aldeu. Eh? Edo ya lotxatu ingia, osondo egin dutelako. Bueno, zerbait aprobetxatuz bertan gaudela, udaletxean gaudela, takit inoiz egontzeaten eben, batzu bai, beste batzuk ez, alkateta zinegotzea ditugula, zerbait galdetu nahi dezue, gaiarekin lotuta, bai? Aprobetxatu nahi badezue, aukera daukazue oraintxe. Esan dakoaz gain, beste zeo zer esan nahi badezue, mikrofonoa pasatzi zuet. Norbait? Edo esan dakoari buruz zerbait gehiago, edo zehaztu nahi dezue zerbait gehiago, edo bazpare. Argi geratu ote den. Ha? Baina, ja konpondu da hau, langileko dutxetan beti bukatzen genunean ezik eta fisikoa dutxako oso freskoak ziren eta bai hori. Eta ez ginen dutxatzen asko hotza zegoelako, baina orain ja dago daude beroak. Orain ja ura ondo ateatzen da, bale. Listo, pues orduan konponduta. Bueno, ba, hori da, ondo daudenak ere esan inberdia, gaizki daudena bakarrik ez. Beste zerbait? Hor atzean isili zaudeteta, zerbait esan nahi dezue? Bueno, ba, urtero bezala, euririk ez dula egiten aprobetxatuz, Elizako eskaileretara joango gea, argazki bat ateratzea, eta amarter ditan, igual pasta batzukin hobeto, ez da? Guk bukatzeko hitz batzuk, ez? Eskerrak eman urte osoan indezuen lanagatik, hasieran esan deten bezala, urteroko bisitau jasotzia gutzako oso pozgarria da, zegoen normalian tokatzen zaigu horre seitzia eta gaur beste aldean seitzia, eta benetan politia da. Hor bukaeran aipatu dezue, guk ezingo dugu ezer egin, zuek egiten ez badezu eta alderantziz. Zuek ezingo dezu ezerrin, udalak ere egiten ez badu hau denen artean egingo degula gauza asko aiga gauzak hobetzen, baina haindik ere gauza asko dauzkagu hobetzeko. Gu aiga obra desberdinak egiten, ba energia gutxio konsumitzeko. Lehen esan deten bezala, gure kotxak ere aldatzen gutxio kontamina dezaten. Baina dena jarri behar dula gure partetik, bestela ez dela posible izango, eta animo eta datorren urtean ere aberremen ikusteko modun izaten gan. Eskerrik asko.